Bai, bueno, ni eta Unai lankide bat, Londresen egon ginen guain dela 12 urte, biak bakarrik, eta bueno, oso kiroltzaleak gea, eta aukera izan genuen area juteko, kirol desberdinak ikusteko, eta bueno, primeran pasa genuen, eta bueno, guain eukideun aukera izan da, familiakin, emazteekin, seme alabekin, eta orduan, plan familiarra antolatu dugu. Eta orain goan, bain deun plana da hori, kirola ikustea, eta aprobetsatu dugu bidaia, pixkal lehenagotik ere, Nantesen egon gea, futbola ikusten egon gea horrere, eta guain luzatzen dugu aste hau hemen Parisen, kultura pixkat, Dorre Eiffela bizitatu, Louvren egon ginen atzo, Senatik ingo dugu paseo bat, eta bueno, kirol desberdinak ikusteko. Eta, bueno, guretzat oso kiroltzaleak gehala, kriston aukera ikusten dugu, familiakin, handoa indikonea, etortzeko aukera izatea.